Aintzindariak eraztunketa zientifikoan. 75 urte hegaztiak eraztuntzen. Beraiek amets bat zuten. Guk bizirik mantentzen dugu. 50 eraztuntze gune ezberdin baino gehiago. Europa osoarekin aliantzak lantzen. 600 eraztunle, hegaztien ikerketan adituak. Gure natura babesten dugu. 150.000 eraztunketa urtean. Kudeaketa eta harreman zuzena bulegoarekin. Zorrostasun zientifikoarekin egiten dugu lan. Eta etengabeko formakuntzarekin. Gure hegaztiak, gure zeinua. Datorren maiatzaren 12an, gure eraztuntzeguneak irekiko ditugu. Bilatu hurbilena eta zatoz gu ezagutzera.